Asmatu zenbakiak? Animalien irudiak agertuko dira, da zuek ikusi behar zenbat dauden. Goazen ba! Zenbat panda daude? Hiru panda. 1, 2, 3. Hiru panda. Zenbat igel daude? Bost igel. 1, 2, 3, 4, 5. Bost igel. Zenbat erle daude? Zazpi. Zazpi erle daude. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da zazpi. Zazpi erle. Zenbat jirafa daude? Jirafa bat. 1. Jirafa bat. Zenbat dordoka daude? Lau. Lau dordoka. 1, 2, 3, 4. Lau dordoka. Zenbat matxin salto daude? Bederatzi. Bederatzi matxin salto daude. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bederatzi. Bederatzi matxin salto. Zenbat potxoka daude? Bi potxoka. 1, 2. Bi potxoka. Zenbat karramarro daude? Sei karramarro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karramarro. Zenbat mantxangorri daude? Zortzi mantxangorri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 da 8. 8 mantxangorri. Zenbat elefante daude? Hamar elefante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bederatzi.
10. 10 elefante. Beno ba, hauek izan dira zenbakiak, batetik 10era. Da hau, gure jolas txikia. Hurrengor arte. Agur.